Eltziak 10 urteko ibilbide egin jauelako, gerturatuga bertara, hanik, eta hemen justo gauz, igual danok gehien ezagutzen duen lekuan, ez? Topagunea hemen sartu, eta hemen ekintza asko egin dialako, herrixai begira, eta topagunea dago, baina, barruan ja pasioetan eta da beste kontu bada, ez? Alkarte pila badau, eta danak batzen dituen espazio badau, ez da? Bai, hori da, esan duzu da topagunea, topo egiteko egunia, gehienak hemen sartzen dira, eta gainera hemen batzen dira ez bakarrik eltzekidia, baizik eltzekidiak ez dian, bestelako herritar batzuk, orduan bai da topo egiteko leku bat, pasoko leku da bai, baina gero bai, ate horretatik aurrera, dau kriston bizitzia, era ezberdinetakoa, solairu ezberdinetan, bai, talde pila bat. Bai, eltziak beak izena, ez da, lapiko baten sinonimo hartu gek moguan, ez? Hor, hemen hasiera baten zaten zan, ez? Egosten dana, ez? Lapiko barruan egosten zana, herriko eragileak, euren lanak, egoteko lekuak, hoxe gure bela batu edo sartu lapiko hortan, ez? Eltzi hortan. Bai, de hecho, izena esan etorri kasualia, ez? Precisamente hori irudikatu gura zan, ez bakarrik egosten ebien zehose, baizik eta mugimenduan eta denporanean bizirik eguen zehose maura, ez? Borborka dauen zehose maura, eta, bueno, hori, bizirik eta mobilen, etengabian mobilen dauen zehozer maura irudikatu zen, bere garaixen, eta hori da, eltzia. Erronka moduan hartu zen, ez? Orduan, eltzia martxan jarri zanean, eragile denak euren lokaletak ekeben batu, eta batez be gero auzokide izan, edo portal berdineko bizilagunak maura, ez? Osea, danok hemen dauz, eta orduan konbibentzia hori eta komunitate hori dertzea, ezta? Gaur egun, ze erakutsi dau ibilbide honek eta gaur egun ze puntutan dau hori? Bai, esan duzu mora, hasieran oso kriston lanketia egin zan, eta horregia egin zan lanketa hori, eta talde ezberdinen batze horrek, eta izan prozesu horrek, eta bai sortu den ja hasieratik komunidade zen hori, aipatu zuna, ez? Portaletan pasaiken da maura. Hori hasiera baten izan zen, gero egisa da ibilbide bat egin jauela eltziak, ez? Jente bat urten egin ja, hasiera hartako jente asko ja ez dau, jente barrixa sartu da, eta dinamikak aldatu egin ja. Dinamikak aldatu india, ibilbide bat ingebelako, gizartean be aldaketak egon dialako, sartu dan horrek ez dakolako lehen sortu zen kontakizun hori ez dako bere gain, orduan, egisa da, hemen egoteko erak aldatu ingiala. Baina, bai esan eke onjoekan manteiketan dela, zieran eguen funtz edo filosofia hori, ez? Komunidadeantzat bizirik dauen edo ikentan zehozer zan eta izaten jarraiketan dau eta gainera desio horrekin bizi da eltzia. Gaur egun 25 bat talde, baina, 25 talde bai, baina gero 500 bat erabiltzaile inguru talde horrein inguruan, zaizu ebele barruan be musika talde ezberdina dauzelako, eta gero taldeen artean be, eta baina ezberdinetakoak dauzelako, ganbara bat izanekien da jente askokin, eta bestatzuk txikixe bat dialako, ez da, tamaina diferentziakoa dauzelako. Oinatz bat adibidez, jente asko mobitzen dauela, eta gero da beste talde txikinauak, gainera isilixean euren lantxuak itea etorten dianak, igual ez dianak hain ikusgarrixak ez, herrixan dako, baina hemen dauzela, bai dauz talde txikinenak igual 3 pertsona eukiko txu, eta ondixenak, eta gero kontuan eukibide bai, ekintza puntualetarako herriko jente gehiago etorten dela hona, adibidez, inauteriak dianean, berez, eltzekide ez dian, herritarrek be etorten dira hemen, ensaiuak eta ikera, orduan, sartu urtena egunerokoan edo ohikotasunean bai dira 500 inguru, baina gero be bai, segun ze ekintza dauzen, jente gehiago ibiltzen da bai bueltaka. Udalak pikin bat bide lagundako proiektu badau ez eltzia, udala lagunketan xau gaztuak urriken edo mantenua pikin bat eruaten eraikinen abean eta ez da, baina gero barroko funtzionamentua da eltziak den kontu da, ez da? Pikin bat eurak antolatu behar dira eta eurak koordino behar dira. Badau koordinazio talde bat, hor txandakatu ikin dianak, eta horrek gidatzen dago pikin bat martxia, gauzak antolatu eta elkar talde ezberdinetako harreman horreik. Ez hemen harreman hitza da pikin bat lantzen dana edo funtziono biako honekela, ez da, eltzian gora berakin. Hori da, bai, harremana da funtzian. Osea, harreman barik ez daue proiektu komunitaririk eta ez daue eltziarik. Hori duda barik eta aipatu duzu, bai, udalakin elkarlanian ninjako proiektu bat da, lankidetza publiko sozialan barruan kokaketan den proiektu bat, horren udala hor daune oro, udalak sostengaketan dau, bai, eraikinei dago kisonia, eta gero urteroko diru laguntza bila hartez, eta erosein bihar dako nien be gurekin uneoroko harremana dakoi, baina hasieratik bai erabaki izan, eltzia izango zela guztiz autonomua, bere ekintzak antolaketako, euron arduria izango zela sartu urtenak kudeatu, eta bueno, hemen barruko funtzionamendua
edukixei dagokizuna eta dinamikai dagokizuna hasieratik erabaki izan autonomoa izatea, horrek dakarren lan eta ardurekin noski, ze hemen koordinadora taldean dauzenak lan asko, eta koordinadora taldetik kanpo dauzenak be, lan asko, denpora asko eta energia asko bideraketan daue. Ez dala etorri nire gauzia eta banoia, ez. Dakar berekin, lana. Hola funtzionaitiak, Dakar, beste alde hori bai. 10 urteko ibilbidearen ostean, Anik, udalak jarraiketan dau oinarteko filosofia hori babesten eta horlaxe jarraituko gurako leke edo gura dago ezer aldatu edo beste ikuspegi bat egun edo ez dakit? Argi dakuna da, bere garaixen izan apostu potente horrekin bat hilen jarraiketan dula eta holako proiektu baten sinizketan dula eta gainera uste du benetan gizarteari eta herrixari oinatirik kasu honetan kriston ekarpena ikixauela, kriston aukerak enbuten dauela eta babestu beharreko zeo zer dela eta udaletik, desde luego, aukeri hau bultzaketan jarraiketako asmo osua daku eta gure baliabideak eltzian esku jarteko ekonomikoki be bai, ez? Azkenengo, de hecho, onjala 3 urte hasi ginen diru laguntza barri horrekin dinamizatzailea sartu zanean, ez? Orduan, bai jarraituko hau bultzaketan eta hemengo beharrak azeketan aldun neurrixan. Dinamizatzailea aipatu dago alikek, izan behon dinamizatzaile badau eltzian, pikin bat hori bez, dinamizaiken da bienak, eta osin taldek osin arazo edo dakola, behan gana paten dana, komentaikia edo abertzela konpondulekean galdeketa ez da. Taldiak, 25 bat, eta erabiltzaileak 500 inguru aipatu du. Betartian, adin ezberdinak eta gaztieuak eta nausixeuak eta horretako batzukin egon gara, euren arteko elkarbizitza hau eta euren arteko esperientzia, batzuk 10 urteia badio zelako hemen, zelakoa izan da jakiteko. 10 urte baino, gehitxu hau, gaina lagunlekuk hemen, eramoli? Bai, bastante gehiago, gu hasi ginen Nieves da Bixok, hemen gehiago Marilo Torresan, baina Nieves da ondio falta dira beste batzuk egon zianak, baina, oin geu Bixokoz bakarria da horretako. Tabernia eguen ekuan, ez da? Ose tabernia zabaldu zeben? Bai. Kanbizua oso ondixe izan zen, behetik gora etorki. Guk ingitun gere alainak momentu horretan, baina, karo, eltziako proiektu bat eguen, erditik, eta 3 urtean itxiozkue, baina geok sartu bigitzen eltziako proiektua. Ingen alaina baita taberna hori eltziak ereiena, izateko dana batera, baina ez esko izan zen, eta munduzkoen osoko olakua eta salontzeko jubilauentzako lokalau, paus lokalau. Nekoa ondo finita eta nekoa ondo. Eta antolaketan dizue, zeuen kasa edo beste elkarte batzukin, oinetiko beste eragile batzukin, hemengo elkarte batzukin batera igual, ideia dagoelako erolako komunikaziorik ebakotzue? Bai. Yoga, adibidez, yoga hemen dizortu zen. Osea, yoga hemen ez eguen, gegu izuen bakarrik, eltzia eguen yoga tataila. Baina hori hemen. Hori izan, gure zeian, hemen, yoga eta tataila hori independente gaz, baina, baino lehen hau, Bai, hori da, aurretik. Aurretik. Zer, gaina, zuz hemen eltzia entrada, lehenengo lokali, elzen dugu, elkarte dana pasekin diatzea eta horrea, aukerak emondu zuen lokala zehaituko, hori be esan emira, galitxo izan duzko, zuek zai hemen martxan ipini zebinak, lehenengo torri zeianak, eta orduan, han be, baukoan okerian taberna onduan be, baina hau lokala politikoa zen. Eta hemen, ez dakit, normalien zuek atia zabalik egoten dira, eta hor barruan jentia sartu urten hilkien da, ez dakit, o dantzara datozenak, o bertxotara, edo kantura datozenak, edo, bai, ez da? Bai. Altzia hasi izanetik, lagunlekun bedez, lagunduta, lagunlekukin batera, hau sortu ginoan, eta hemen gara ordutik. Horne ja, lehen bakoitza bera afizioa bakarrik jenebena, taldia mentzen dut. Hori da. Maixak jarrikia dauz, ez da? Bakoitza antolatzen da bere ordute gisa, berak nola nekin da ben, eta gero ze proiektuak atzun aurrera eramateko. Eta materiala eta zeitzen duzuko partiuz, hemen ikusten dana txukun erreminta danak ondo ordenauta, bere lekua. Erremintak egunero beharrezkoa ez zirenak, horrek ikendia konpartitu. Baina berez erreminta tailatzeko erreminta behar birenak bakoitzak pertsonala dira, oso pertsonala dira.
Ikusten du gaina eraikina bakarrik ez gelia be elkarbanatu egiten dozuela, kasu honetan margoleixekin, ezta? Bai, gu margoleixekin, laurrenengotatik proposatu zuzkoen, hau berez ez da gure lokal originala, guazik izan tabernia duen lekuan. Aha, bale. Tabernia zen gure lokala. Gero berrizu zanean, da tabernia sortu zanean, lokalak intzian kokatu bere, haukutza bere lekuan. Eta orduan, banatu geben ziak. Margoleixekin. Margoleixekin hemen gare. Eta zen gauz? Ondo, oso. Bizilagun hona dia? Bai. Oso, ondo, ez da koinolak arazerik. Ez da koinolak arazerik. Eta bat abezien ikusi hasta lagundu baita. Bai. Bai. Bueno, eta hemen talde honetan, zetan zabitzai, ez da arposo momentu honetan? Gaur arrapozue boxeoko entrenamentu baten. Boxeoko entrenamentu baten? Bai. Osoko taldea zaizuet? Kirol talde bat gara, nahiz eta oin momentuz jorraketan duen boxeo eta kickboxinga nagusike. Aha, eta zenbaden podi zuek hemen eltzian? Azarotik. Barri-barrixa, zuez igual sartu berxinetakoak ordua? Bai, esango neke baiet. Eta zemuz, oinarteko azarotik honako elkarbizitza hau? Nahiko ondo, lokala partekatutako beste bi eragilekin eta ondo. Zeintzukin? Dantza boliviarrak eta dantza flamenkoekin. Aha. Eta oin arte behintzat ez du bape bizikidetza arazorik euki. Eta zerkin duzu, orduan egutegi xetako adostu ikin duzue, zeinek segunetan etorri, ze horrutegi eta hola? Bai, hori da. Bale. Gure artean ingen berba, gu sartu ginen momentuan. Eta hori esango zen guk ze egunetan entrenaiteko asmo eukan, eurak noiz ikenen egin euren dantza saioak, eta justo kasualidadea danak kuadraianen ondo, eta ordutik aurrea, hola, chef. Turrik induzue ikusteko zein dauen nun eta hola, edo zero... Ez, egisa gu sartu ginenetik hemen sartu gaela, eta hemen gatu gara. Ondo zauzai. Bai, ondo. Bai.